gureok argi eta ozen esaten diegu. Jarraituko dugu zuen jarrera salatzen. Konponbideak orain. Aspalditik hemen gabiltza pensionistak geren eskubideak defendatzen gehien bat geren soldata eta berak merezi dituzten zerbitzuak, adibidez bankoetxeak eskaintzen dituzten zerbitzuak gerota murritzagoak direlakoz. Diruaren oso importantea da, zerengatik urteak eta urteak borrokatu harituta gero, lortu genituen zenbait eskubide baita jornalak mantentzea biziaren kostua dabilen neurri berberean, ez? Hoi izan da urte eta maiore dela berroi urte hasita beti izan dugun aldarrikapen bat eta gaur konturatzen gara ari direla murriztu nahirik, kanden urtean eguneko hirua laua murriztu ziguten, aurten behar bada bost seia egin nahi digute, eta bueno, karo, hau ezin dugu guketxit, ezin gara loak hartu ere, zerengatik guk ez bali me dugu gure soka gure aldera tenkatzen, gertatzen zaiguna da, beraie bere aldera tiratzen dutela. Banketxea! Lapurra! Banketxea! Lapurra! Banketxea! Banketxea! Lapurra! Banketxea! Lapurra! Gaur hemen, mugimendu berri bat egin dugu, udal eta konzejoen eremura etorri gara, pues bueno, beraien laguntza eta babesare eskatzeko eta bueno, pues aldarrikatzeko beraien aurrean guk gure eskubideak behar ditugula, guk gure jornala mantendu behar dugula, gure jornalaren kalitatea mantendu egin behar dugula eta hementxe gabiltza eta hementxe izango gara. Badakigu pensionistak ez garela errudun nagusiak edo arduradun nagusiak gai unen inguruan. Hor daude sindikatuak, baina bueno, beraiek bere aldetik mugitu daitezela, baina beraien laguntzare geixago balitz guk eskertuko genuke. Hor segituko dugu dena den burru begarri, aldarrikapen asko ditugu, eta horiek mantendu behar ditugu. Ditugun eskubideak mantendu eta ez ditugunak haunditu eta sakondu.